Serían seguir en un tema. Urtean zehar izaten ditugun daten artean, ez teknologiaren munduan, baizik eta ogasunaren munduan, zergen munduan, errentako kanpaina izaten da. Egun hauetan normalean hasten dena eta ekainera arte luzatzen dena. Alde bi daukagu kasu honetan, aurten batetik Bizkaiko ogasunak aldaketa sakon asko egin dituela bere ogasuneko sisteman, eta aurten BAC sistema martxan jarriko dutela pertsona guztientzako. Horrek alde on asko dauzka, adibidez guztiok identifikazio digital bat izango dugula gure etxean ezer gehiago egin gabe, baina arazotxoak ere sortu dira egoitza elektroniko horretara sartzerakoan. Beste alde batetik ere arazoak egon dira, Espainiako ogasunen malware batzuk agertu dira interneten, kontu hau edo egoera hau aprobetxatuz eta batez ere erabiltzaileen konfidantza aprobetxatuz dirua ateratzeko pertsona batzuei. Dena den betikoa esan behar dugu, lehenik eta behin iturri ofizialetara jo behar dugula kontu batzuk ikusteko, eta kasu honetan hain importantea denez, estamendu ofizialen webguneetara joan behar dugula, eta beste partetik adi egotea nork eta zerk bidaltzen dizkiguten email bidez. Hemen hasten dugu Sarean Zehar. Sarean Zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta Sarean Zehar hasten dugu teknologiari buruz hitz egiteko, ez dugu esan, baina programa honetan, saio honetan teknologiari buruz hitz egiten dugu, baina hau ere kontu teknologikoa izan da. Berriz esango dut, Borja, mesedez joan iturri ofizialetara horrelako datuak eskuratzeko, bale? Ogasunak eta batez ere Espainiako ogasunak ez dizu emailak bidaliko, bale? Eta batez ere zuri Bizkaian zaudela. Jende asko nola nahiago egiten du iturri ofizialak ez begiratzea, negazionista delako bizitza honetan. Eta hori, aukera bat da. Baina, azkenean... Ona edo txarra, baina... Azkenean, Espainiako gasunari ordaindu behar badiozu diru bat, hobe Espainiako gasunaren webgunera joatea. Bai, hori bai. Teknologiari buruz hitz egingo dugu, beti bezala ordu bateko formatuan, eta Borja Arbosarekin gure eduki zuzendari Maitea. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Gaur zer daukagu menuan,
claro, kontua izan da, berri honekin ireki dugula zerbitzu publikoko informazioa delako, baina azken bolada nola gauden berri teknologikoekin, oso eskaz. Bai, azken boladan ikusi dugu zibersekurtasuna adibidez gure agentzia, bueno, gure ez, zu eta biok ez dugu ordaintzen estatuan zergak, baina bai, estatuko zerga agentzian ordaintzen duen jendea ikusi du bere errenta kanpainaren hasieran nola arazotxo batzuk aurkitu duela beren egoitza elektronikora sartzerakoan. Bai, ere sepeko webgunean arazoak egon ziren bere momentuan. Bueno, zibersegurtasunaren kontua azken azken urteetan bogan dago, claro, guztiok internetera bideratu garelako gure lan egiteko eta baita kontu pertsonal batzuk egiteko ere, komentatzen nuena Bizkaiko Bizkaiko errenta sistema online bihurtu dute, orduan, interneta behar dugu ia guztirako eta horrek segurtasun arazoak zorrarazi dezake. Bai, betiko gomendioak izango dira identifikazio eta firma sistema potenteak izatea, segurtasun handiena daukatenak, zure egoitza elektronikoekin pizkanaka familiarizatzea, hau da ikusi nola funtzionatzen duten, nola sartu, nondik jun, zure notifikazioak aktibatu, zure mail edo posta elektroniko edo SMS bidez abisuak eman dezakete, zuke egunez egun ez sartzeko, baizik eta notifikazio bat daudenean zure emailean abisuak ematen dituzte. Bide horretan ere oso gomendagarria da batez ere identifikazio sistema berri hauek martxan jartzerakoan zure emailean, batez ere Gmail hauia duela urte asko implantatuta dauka, bi faktoreko edo bi aldiko identifikazioa izatea. Hau da, gure akontuan sartzen bagara leku arraroen batetik edo duela asko ez dugula gure identifikazioa berritu, Gmail eskatuko digu eta gainera aukerakoa izan daiteke, eskatu aldigu kode bat. Aldi guztietan edo sartzen garen kasu batzutan edo aukera egoera batzutan hobeto esan da. Orduan horrek segurtasun asko ematen du gero gure identifikazio elektronikoak batez ere Euskadin erabiltzen direnak BAK eta BAKQ izenpek ematen dituztenak gure emailarekin eta SMS-arekin oso lotuta daudelako. Orduan horrelako segurtasun sistemak martxan jartzea edo berriztea gure emailan kontu oso gomendagarria da ere. Bai, guztion esku dago eta paperarekin bukatu beharko dugu pizkanaka eta horrekin baita ere gure planeta hobetzea lortuko dugu eta pandemia dagoen bitartean baita ere bidaltzeko edo mugitzeko edo arriskuak hor saiestuko ditugu. Bi onura izango ditu, hainbat onura izango ditu, baina haien artean Borja komentatu dituen bi hauek. Eta beste berri teknologikoetan sartuko gara ordun, trafikoko zuzendaritza orokorrarekin normalean, hauei buruz hitz egiten dugunean duela gutxi uste dut trafiko karnet digitalari buruz hitz egin genuela, baina normalean hauek DGT beste kontuetara daude eta teknologia implantatzen dutenean segurtasun eta mantentzerako bideratzen dute, baina kasu honetan aurkeztu dute aplikazio berri bat
gure mugikorran instalatuko dena, eta autoilarak eta istripuak saiestuko dituena. Bai, DGT, Gazteleraz Dirección General de Tráfico, esan duzun bezala, trafikoko zuzendaritza orokorra, prestatzen ari dan aplikazio berri, horrekin batera, sare handi bat zabalduko da, Espainiako errepidei buruzko alik eta informazio gehien biltzeko, eta aplikazio batean erabiltzaileen eskura jartzeko. Hau da, gaur egun, badakigu Google Mapsekin adibidez, baliabide asko daukagu, nola funtzionatzen diren errepideak, eta trafikoa, eta zenbat denbora irauten duen bidai batetik bestera, edo ja errepidetatik kanpo leku bat irekita edo itxita dagoen, edo jende asko juten den momentu horretan. Kasu askotan, sistema horrek errekurtso pribatuetan oinarritzen da. Orduan, datu hauek Google badauzka, batez ere gure mugikorretan lokalizazio zerbitzuak instalatzen dituztelako, baina horrek hori ezin da partekatu. Googleek ez du datu horiek partekatzen, orduan ez dakit beste erabiltzaile batzuk, ez dakite nola goen adibidez trafikoa, leku batean edo bestean, lokalizazio sistema horiekin biltzen delako informazio hori emateko. Kasu honetan, sistema publiko bat egitea nahi dute, ezta? Bai, hala da, une jakin batean, errepide batetik igarotzen diren ibilgailuak, adibidez euririk edo izotzik dagoen ikusteko informazio meteorologikoa, eta ezagutu ahal izango dira, horrekin mugikortasun seguruagoa, adimentsuat, baita ere eskaini nahi da. Trafiko istripuak 80% murrizteko. Helburua da 2050erako, denbora asko geratzen da, baina zero biktima egotea errepidean, eta horretarako auto adimendua edo autonomoa funtsezko elementua izango dira. Horretarako baita 5G izango du euskarri, eta 4 urte baino gutxiagotan erabili ahal izango da. Oda, hasi da garatzen, eta helburua da 2025ean hasiera emotea. Eta bere helburua esan dugun bezala 2050 urtera arte azten jarraitzea izango da. Azkenean 25 urteko proiektua izango dela. Begira, berri ona, gainera hau beste Europar Batasuneko estrategikin badoa guztiok sistema berdina erabiltzeko, eta autoek ere sare publikoetatik informazioa jaso al izateko, agian helburu hau egia esan da, ia ezinezkoa izango den helburua dela, azkenean 0 biktima errepideetan ez dago ezer bizitzan arrisku 0 daukana. Kaletik joatea ere bere arriskua dauka, maceta bat jausel zaizu buruan eta pikutara, baina helburu horren alik eta gehien murriztea gutxienez helburu nahiko logiko eta interesgarria da. Eragiketak, diruri buruz ez dugu hitz egin, baina eragiketa hauek egiteko behar den aplikazioan eta teknologian 3.500 milioi euroko inbertzioa egingo da 2025 baino lehen, lankidetza publiko-pribatu batean gehien bat Europar Batasuna jarriko duen diruarekin. Esan duzun bezala hori, Europar Batasunaren estrategia orokor batean sartzen da. Esango dizut, ongi dagoela lankidetza publiko-pribatuaren kontzeptua, baina azkenean eta beste eremutan eta programetan komentatu dut ere, diru publikoa kasu askotan joaten da software pribatua eta pribatiboa, hau da software opakoa esango diogu, ez dena gardena, ezin dezakegun jakin nola funtzionatzen duen garatzeko. Orduan, oso ondo egongo litzateke hau baita ere software librearekin barkatu egiten bada. Baina uste dut ez. Lizentzia azkenean softwarea garatu eta gero ze lizentziarekin banatzen den, edo ze gardentasuna ematen diogun bukatu dagoen kodeari, ez? Ikusi dugun bezala COVID-en aplikazioa argitaratu zuten.
kode irekia. Claro, kasu horretan komentatu genuen uste dut programa honetan ere, hau bide honetan aurrera pausu bat izango da, ikusten ari duguna ez da bide hori, baina, bueno, en fin. Begira berri ona kasu honetan aplikazioa gure eskutan denbora gutxian daukagun eta berrikuntza hauek guztion segurtasunerako diren. Guztion segurtasunerako ere urrengo berria Google funtzio berri bat zabaldu nahi duelako Androiden batez ere €1 mugikorrari begira dabiltzan jendearako. Bai, Googleek bere Android telefonoetan sustatzen duen aplikazioetako bat Digital Wellbeing da. Aplikazioen bidez hasiera batean smartphoneen muturreko erabilera murrizten laguntzen duten praktikak sustatzen dira. Adibidez, aplikazioen erabileren mugak jarriz. Claro, gehiagi ez erabiltzeko aplikazio mota bat edo aplikazio bat konkretuki. Badaude jadanik hainbat aplikazio telefonoetan esaten dizutenak zenbat denbora iraundu duzun egunero mugikorra erabiltzen eta gainera klasifikatzen dute aplikazioa. Esaten duzu gaur, erabildu duzu zure mugikorra ez daki zenbat ordu eta portzentaiak ematen dizute zein da gehien erabili duzun aplikazioa eta zenbat gutxi begira, Inigoia kontatu dut eta hor ikusten ari dugu, bueno, ez daki kamerarekin, baina bai hor aurkezten ari da. Hemen agertzen da nire estatistika guztiak begira. Zenbat denbora erabili dudan Twitter? Gehiagi. Ordu bat? ¿Qué es esto? En fin. Bueno, barratxoekin ere agertzen da iPhoneen. Oso kutrea da, osea, benetan oso kutrea da horrela mugikorrea erakustea pantalla. Hori, bakarrik informazioa da, zu gero egin nahi alduzu informazio horrekin, kasu egin edo ez, baina bere Googleen azken funtzio hau ordea askoz bitxiago da, zeren erabiltzaileari oinez badabil, mugikorrera begiratzeari utz diezaion abisatzen dio. Heads up deitzen da, horrela deitu du Googleek funtzio berri honetara Digital Wellbeing daukana. Horren bidez, oinez doazen bitartean telefonoa erabiltzen ari diren erabiltzaileen arreta piztuko da, eta horretarako, tresnaren arabera erabiltzaia mugitzen bada, telefonoa erabiltzen ari da eta burua begira badauka, aplikazioak jakinarazten du, enteratzen da eta horretan jakinarazpen bat bidaliko dio erabiltzaia ohartarazteko. Da esanez, ze demontre egiten ari zara zure bizitzarekin. Claro, ze demontre sabiz mugikorra begiratzen istripu bat izango duzu. Bai, horrela. Begira, baita ere beste berri bat gure segurtasunerako. Aplikazio honi beste izen bat eman nahi diot. Hau da ama edo amona aplikazioa. Utsi zure telefonoa begiratzen. Ze kontxo egiten ari zara hor telefonoari begiratzen. A ber, mesedes, jarri abrigo bat eta utzi telefonoa. Eske denbora gehiagi ematen duzu. Bai. Horrela izan daiteke amona Androiden bakarrik. En fin. Beste kontu batzuk komentatuko ditugu eta kasu honetan erosketetara joango gara, amonaek gabe, baina bai Microsoftekoekin, gure laguna eta ume guztien laguna ere. Txekera biletera ireki dute eta esan dute, bueno, se daukate, bendiga, barkatu, $1,000,000 eta piku $1,000,000, bueno, hau gutxi.
Nuance erosiko dut. Bai, Microsoft erosketak egitera atera da, beherapenak dira mundu teknologikoan, edo ez, Microsoft ere zaiun porta, zen eta Redmonden konpainiak ofizialki erosi du Nuance Communication 19.700 milioi dolarren truke. Microsoften historiako bigarren erosketarik handiena da, LinkedInen trukez 26.000 milioi ordaindu eta gero, eda Bethesda eta GitHuben 7.500 milioi dolarren gainetik. Hau da podiuma, lehenengo postuan daukagu LinkedIn, bigarrena Nuance eta hirugarrena Bethesda eta GitHub. Nuance da ahotsaren ezagutzara aplikatutako adimen artifizialaren garapenean espezializatutako konpainia handi bat. Bere programan nagusien artean Dragon softwarea dago, ahotsak transkribatzen laguntzeko IA, adimen artifiziala, erabiltzen duena eta erabiltzearen gandik egokitzeko eta ikasteko gai dena. Hau da, nire ustez etorkizunerako aplikazio bat da, zeren gaur egun gerota gehiago erabiltzen ditugu sistema hauek eta aplikazio hauek non lortzen dugu gure ahotsa lagungarriagoa izatea. Hau da, tekstuak idazteko, edota WhatsAppen ez, baina Telegramen audioak bidaltzen duen ekiditzeko edo zeini bedeinkapen bat da bot bat izatea non audio hori entzuten du eta beko mezuan jartzen dizu ze kontxo bidali duen pertsona horrek ahotsarekin. Egia esan da hori oso erosoa da, gubiok komunean daukagun talde batean daukagu eta azkenean ez du oso ondo egiten transkripzioa, baina gutxienez ideia bat egin aldizu zer kontxo esaten duen audioa eta gero esaten duzu, bale, interesatzen zait, baina ez dakit konkretuki esaten duen, entzungo dut audioa. Edo ez zait interesatzen. Batzuen ahotsa edo nola espresatzen diren tekstuki jarrika ez dauka ez da oso interesgarria. Zentzu askorik, baina bueno, gutxienez esan duzun bezala, zertaz doan gauza, interesatzen zait edo zein interesatzen gero entzutea hobeto enteratzeko. Dena den, Borja, ni irudin bat jarri nahi dizut zure buruan ahotsaren bitartez. Microsoft erosketetan moduan sartu denean orokorrean Redmond guztian musika hau entzun dugu. Behin ere tximinoak esan du. Botoiari eman eta Nuance erosi, oso ondo. Bai, horrelakoak egiten ditu Microsoft. Noiz behinka, begira, Cortanaren ahots sistema hobetzen badute, Cortana existitzen da. Bai, hori beste gauza bat da. Baina Cortana ere Windows 10ean ahalbideatzen dizu, hori, berari gauzak esatea, eta berak jasotzea zure ahotsa eta testuan bihurtzea. Sistema hori hobetzen badute Nuanceko teknologiarekin, niretzat primeran. Hori helburu oso ona izan daiteke berez. Beitu zenbat aldiz hitz egiten dugun Siriren bidez, Googleri buruz, Googleri buruz, Alejandrai buruz, eta hortik baita ere... Barkatu. Ez du balio, ez du prestatu. Agur, eta Cortanari buruz ez dugu inoiz ere hitz egiten. Hortik doa baita ere. Ze esango duzu. Aha. En fin, bueno, ez dugu beste musika hori jarriko, beraz, tristurarekin berri honi itxiera emango diogu. Beste kontuei buruz eta kasu honetan Microsofteko etxaiari buruz, kakotxan artean, etxaiari buruz hitz egiten, Apple neurriak hartu ditu konkretuki
atzbete baten neurriak. Eta esan du, eske, hau, berri askarrak bezala geratzen ari zait. Esan du aztarna digitala biltzearena kontu komertxaletarako, ez. Bai, Applek Adjust SDK aplikazio baztertzen, hasi da, telefono mugikorraren atz marka digitala, helburu komertzialekin erabiltzeko aukera ematen duen tresna multzoa. Tresna horri esker, aplikazioek erabiltzailearen monitorizazioa egin dezakete, atz marka digitala deritzonaren bidez, eta hori lortzeko besteak beste telefono mugikorraren eredua edo IP helbidea erabiltzen da. Horrekin, audientzia analiziak egin daitezke, publizitate helburuekin, eta aplikazio hau ez du erabiltzaileen baimena eskatzeko aukerarik eta beraz ez ditu betetzen jarraipen gardentasunaren funtzioaren baldintzak. Naiz eta arduradunak funtzio hori betetzeko aukera batzuk partekatu dituen. Beraz, zure atzuetea jarri baduzu noizbait Appleko gailu batean kontu komertzialak direla eta aplikazio horren funtzioa eta edo zuzenean aplikazio hori Apple Storetik desagertuko da eta erabilera hori debegatuta egongo da. Begira, berri on bat iruditzen zaidala. Apple bere nitxoan, bere merkatuan, bere azkenean bere lursaian egiten du nahi duena, eta kasu honetan egiten ari duen erreforma pinta ona dauka. Berri txar batek ekartzen duen berri on bat niri iruditzen zait, hau da. Berri txarra da Applek erabakitzea nor sartzen den. Normala da, enpresa bat, bere kabuz jartzen du, aplikazioa, sistema eta hori guztia, eta zu bere barruan sartu nahi basara eta saldu nahi baduzu, Fortnitek egin zuen bezala, bere baldintzak bete edo ez beste agur. Baina hori praktika monopolistikoa esan nahi baduzu horrela bezala bai. Europar Batasunak esaten du baietz, ni ez dut ez esango. Bueno, vale, baina gutxienez potere importantea eta pixka bat alegala edo erabiltzen dute gauza dirudienez on bat ezartzeko. Potere handia ardura dakar. En fin. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo dena, oso ondo guztia. Eta gaur dauzkagun beste kontuetara joan baino lehen, beste kontuak gaur direla berri askarrak eta titulol, bi berri motz, baina ez hain motz dauzkagu, nahiko motz buruz esanez, nahiko motz geratuko zaigu gaur programa. Hori ez da problema. Bakoitzak iraun behar duena. Orduan, kontua, bi ekitaldi dauzkagula radarrean urrengo hilabeteetarako, benetan 3, momentu batean edo bestean Mobile World Congress ospatuko delako eta marka batzuk jasan dute baietz, beste batzuk esan dute ezetz, beste batzuk esan dute, ez gara horra joango, baina aurkezpen bat egingo dugu online data hoietan Mobile World Congressaren markarekin ekitaldia indartzeko eta kasu guzti horiek. Orduan ikusiko dugu zer den Mobile World Congressaren emaitza, baina bitartean beste bi ekitaldi dauzkagu, Google I.O. eta E3. Google I.O. buruz edo Google I.O. buruz maiatzaren 18an izango dena. Bai, Google I.O. maiatzaren 18an itzuliko da, zeren iaz COVID-19aren konfinamendu betean Googleetik garatzen entzako urteroko ekitaldia bertan bera ustea erabaki zuten. Erabat, hau da, ez online, ez ezer. Bai, hori da. Eta aurten bueltan da, baina beste ekitaldi teknologiko asko bezala virtuala eta doakoa izango da guztientzat. Hau da, desberdintasun nagusia Google I.O. eta baitare komentatuko dugu E3arekin, desberdintasun nagusia Mobile World Congressarekin izango da Mobile World Congressa gutxienez momentuz
fisikoki, presentzialki, hor bertan, Berton Barcelona, bai, egin nahi dela, baina galdera beti zenbat jende jungo da, hor ze arrakasta izango duen fisikoki egitea, baina bueno, hori beste eztabaida bat da, eta berriarekin hemen bukatuko dugu irakurtzen edo kontatzen, bere Google webgune ofizialean iragarri duenez, ekitaldia maiatzaren 18tik 20ra bitartean, izango da, posible da ekitaldirako izena ematea, eta horrela hitzaldietan, saio teknikoetan, galdera erantzunen bileretan, eta gehiagotan parte hartzea. Apirilaren amaieran, egutegi oso bat eskainiko dute, egun horietarako programazio osoarekin. Gainera, Google Ion normalean, batzutan ez dute produktuak berez aurkezten, beste batzutan bai, baina minimo teknologia interesgarriak aurkezten dituzte, bai Androiden etorkizunari buruz, baita Googleko beste produktuei buruz. Eta hildo berean ere, E3a 2021 batean bueltan egongo da, pasaden urtean Google bezala bertan bera utzi zuten ekitaldia, eta bere ordezkoa izan zen Summer of Gaming, esango genuke, aurten erabaki dute bueltatzea eta betiko datetan egitea, doakoa eta internet bidez digitala. Bai, Entertainment Software Association erakundeak otsailean estatu zuen E3aren ospakizuna, eta ordainpeko pasabide bat erabil zezakela zioten zurrumurruen artean, formatu digital hartuko duela, azkenean doan izango dela esan du. Bideojokoaren industriaren urteko biltzar nagusiaren antolatzaileek gezurtatu egin behar izan dute eduki batzuk eskaintzeko usteko planak adierazten zituzten zenbait informazio, ala nola premium paketeak edo erakustaileak $35 inguruko tasaren truke. Orain ja, bozera maile batek esan duenez, E3 2021 batean ez da elementurik egongo ordaindutako pase baten atzean. Gainera antolatzaileek Twitterren berretsi dute bertaratzen diren guztientzat doako ekitaldi bat eskaintzeko asmoa dutela. Azkenean horrek sentzu asko dauka, ekitaldiari indarra ere emateko, beste industriaren aktoreak ere hor egon behar direlako. Aurkezpenak betidanik izan dira doako, baina beste edukimotak batzutan ordainezkoak izan dira. Beti izan dira doakoak internet bidez ikustea, vale? Bertara joatea, edo gonbidapen bitartez, edo prentsa basara, edo bestela, ordainpekoak izan dira. Ekainaren 12tik 15era, E3 2021 bueltan dagoen ekitaldia. Eta beitu, denbora daukagunez, bai, pitonizo pizka bat jarri algara minutu hauetan. Kristalesko bola hartuko dugu. Zer gertatuko da E3arekin? Ez bakarrik E3arekin. E3, eta Mobile World Congress azkenean ziren mega konbentzio ekitaldiak, non marka asko leku hortara jun berziren, zeren jende importantea, garatzaileak, edo kontsumitzaileak, edo media press hor jendea juten zen kontatzera, eta beharrezko ezinbestekoa zen jutera leku hortara. Ja, 2 urte pasata, hau da, pasaden urtean ekitaldi batzuk ezin ziren egin, beste batzuk egin ziren online. Ja, urte honetan Mobile World Congressa esaten du nahi duela egin hor bertan, eta beste batzuk esan dute ez egingo dugu online, eta bitartean marka askok baita ere adaptatu dira, eta ja hasi dira esaten zertarako, ziren nila egiten dut nire aurkezpenak, nire web orrialdetan, nire medio propioan garatu ditut, ez zertarako jun behar naiz Bartzelonara. Hau da, Bartzelona nahi du jendea jutea, zeren dirua hor usten dute. Eta imaginatzen dut, eirua Las Vegasen edo? Bai, Las Vegasen egiten zen. Hor jendea pum pum pum, kling kling kling, katxin katxin. Diru asko jartzen du. Diru asko. Baina egia da, marka enpresa askok ikusi dutela gainera
gainera bere aurkezpena egun random batean egiten ere komunikabideen arreta bere ganautu aldutela beste edonorrekin ez dutelako konpetitzen. Zenbat aldiz hitz egin dugu programanetan ekitaldiei buruz, non esaten duzu uste dut CSan zela, CSan telebistak aurkeztu dira. Orokorrean aztertzen duzu ekitaldi bat eta ez dituzu xehetasunak edo produktu interesgarriak ikusten kasu askotan. Orduan, erronka horretan enpresa askoren erantzuna izan daiteke, ni online ekitaldia antolatzen dut eta gainera prentza gonbidatu edo prentzaren arreta izan alba dut, nire txat izango da bakarrik, ez nire sektorearen kompetidore guztiekin batera. Nire galdera da, zenbat ekitaldi tradizional bertan behera eta zenbat bertan behera geratuko dira pandemiaren ostean. Hau da, zenbat enpresa konturatuko dira ja leku honetara jutea inbertzio eta denbora gehiegi behar duela beren errendimendua konparatuta. Hau da, produktu fisiko bat aurkeztu nahi baduzu agian, oraindik geratzen zaizu, baina eske produktu fisiko bat ja gaur egun daukazu 200-500 periodista, influencer edo nor, bidali alduzula produktua beren etxeetara, pertsona horiek egiten dizute unboxing review, ez daki zer, badaki zer, eta komunikabide guztietan zaude, publikatzen duzu zure review eta nahi duzuna, eta ja ez duzu zertarako jun behar leku horretara 3-4 prototipoekin, non esan behar diozu jende, hau asko esikutu puskatzen dela. Claro. Zenbat gauza aldatuko dira pandemiaren ostean? Hildo horretan ni esango dizut nire reflexioa edo nire pentsamendua, uste dut balio gehigarria ematen dituzten ekitaldiak mantenduko direla eta beste guztiak pikutara joango direla. Eta adibide bat jarriko dizut. Fun and Serious Game Festival suposatzen dela bideojokoen festival bat dela euroaren ideiarekin egin da gutxi gora bera horrelako zerbait, baina egia esan da markandiek ez dute aurkezpenak egiten eta hor presentzia gehiago dauzkaten enpresak dira enpresa txikiak. Hoiei balio oso handia ematen diote Fun and Seriousean egotea, batez ere ez daukatelako hainbeste publiko 3 egun horietan baino, orduan enpresa joei azkenean aprobetxatu aldute esperientzia hori eta beste guztiok ere ikusi eta haiekin hitz egin dugu bere produktu eta bere proiektuei buruz. Orduan, uste duzu ekitalde hauek birmoldatuko direla era bat enpresa txiki ertainak edo... Birmoldatu edo hil. Era batera edo bestera, adibidez, Santanderren ospatzen zen telekomunikazioen topaketa, nik uste dut egun batean edo bestean hilko dela, azkenean zerbait interesgarria egiten zuen bakarra zelako joigo bere momentuan Masmobil taldean ez egoenean kristongo orkezpenak egiten zuen eta show pizka bat ematen zuen eta beste enpresek ere gauza interesgarriak esaten zituzten, baina azken 2 urtetan ez dugu horrelako ezer ikusi. Orduan ekitaldi hori ja ez dauka ez da presentzian dirik komunikabideetan. Orduan jarraituko dute antolatzen? Ziurrenik baiet unibertsitate pribatu bat antolatzen duelako eta dirua daukatelako horretarako, baina ez du errelebantziarik eta ez du garrantzirik gaur egun zero. Hor uzten du gure hausnarketa, ze pentsatzen duzuen eta nola birmoldatzen den egoera pandemiaren ostean. Hor uzten dugu gure hausnarketa, erritmo aldatuko dugu eta dena prest badaukagu joango gara oraintxe bertan berri askarretara. Berri askarrak, sarean zehar.
Eta berre askarrek irekitzeko daukagun lehenengo berria, Yahoo erantzunak, Yahoo respuestas dela, erantzunak mateari utziko diola, 16 urteren ondoren. Bai, plataforma hau 2005etik jarri zen martxan, garai hartan interneteko erraldoia zen Yahoo, orain ja Verizonena dena, sortu zuenean. Jarraitu, ez da ezer gertatu. Eta sareko galdera erantzunen atari ezagunetako bat bihurtu zen. Baina orain ja, Yahoo erantzun orrialde nagusiak, mezu bat erakutsi die erabiltzaileei, zerbitzuaren amaieraz ohartaratzeko eta 16 urteren ostean behin betiko itxiko dutela iragarriz. Yahoo azkenean erantzunik gabe geratu da. Eta bigarren berrian, Apple aldaketa batzuk egingo ditu bere Siriko laguntzailean eta ez du emakumezko ahotsik lehenetsiko. Bai, Appleren sistema eragilaren azken bertzioak Siri laguntzailearen ahots femeninoa ezabatuko du eta erabiltzaileak... Bueno, a ver, ezabatu. Aukera emango du. Erabiltzaileak gizonezko ahots bat aukeratu ahal izango du laguntzailearen konfigurazioa egiten duenean. Oda, udaberriaren amaieran kaleratuko den beta bertsioak berrikuntzak hauek ditu Sirin eta horri esker erabiltzaileak hasieratik zehaztu ahal izango du zein ahots mota nahi duen, maskulinoa edo femeninoa. Siri orain dibertsoa izango da guztientzako LGTBIQ Siri berria Appleen eskuz. Eta azkenik, Frantziak lege bat onartuko du etxeko hegaldiak debekatzeko. Bai, karbono isuriak murrizteko neurri gisa Frantziako legegileek lege berri bat onartu du herrialdean hegaldi nazional batzuk debekatzeko. Trenez, 2 ordu eta erdi, baino gutxiago, helmugaraino iristen diren ibilbide guztiak ja hegazkinez egitea debekatuko dira. Hamarkada amaitu aurretik bere karbono isuriak 1990ko mailara murrizteko Frantziako planaren parte bat da. Hegaldiak kendu dituzte eta orain hegaldi bakarra AVE bidez izango da. Titulol. Atal honetan titulonen atalan, harridura gutxi izan baduzue azken txiste honekin, telita, esan dudana, beste harridura bat bilatuko dugu nirea konkretuki. Borjari utzi diot potere guztiak berri bat bilatzeko eta nire sorpresa, harridura eta emozioa bilatzeko ere eta horren emaitza berri hau izango da. Beitu, Yahoo erantzunak horren itxiera zure txat palo bat izan bada, eskatu. Ez hainbeste, ez pentsa hor tremenda mierda zegoelako. Norbaitentzat palo bat izan bada, eskatu. Australiako osasun sailak Is It True izeneko orrialde bat sortu du desinformazioaren aurka porrokatzeko asmoz. Galdera zentzugabez eta erantzun zientifikoz betetako Frequently Asked Questions, FAQ deitzen dena, eta logikoa da, adibidez, txertoen efektuei edo txertoa jartzearen sintomei buruzko zalantzat izatea, baina FAQ honetan 2 orrialde daude txertoek mikrochipak dituzten edo txertoek internetera konektatuko gaituzten bezalako gaiei buruz. Ojalá, amigo, txertoa jarri eta bapatean Wikipedia nire buruan, imaginatu, zer izan daiteken hori, buah, ojalá, benetan, txertoak hainbat potere izatea, ez lagunek, txertoak bakarrik egiten dute immunizazioa eta horrela, ez pentsa. Web orrialde horretara sartzen bazara, horrelako galderak ikusiko duzu, COVID-19 txertoek internetera konektatu al nazakete, eta hor gobernuak argi utzi du ezinezkoa dela logikoa izan arren. Txertoen osagai guztiak zehaztuta daude eta osagai guztiak biologikoak dira. Frequently Asked Question hori RNA mesulariaren txerto batzuetan mikrogelen erabilera zehazten da, baita ere txertu gorputzean politiko pliki barriatzen jogateko. Begira, txertoen ojalá bapatean txerto bat jartzea eta internet guztien buruan baitaren mikrochip edo rastreatzeko sistemak desmentitu behar izan dituzte. Zu imaginatzen duzu hau nire mugikorra
hau, bapatean burmuinen jartzea txerto baten bitartez, deiak izatea 5G bidez nire burbuinean. Osea, izango litzateke sekulakoa. Ez, bakunak ez daukate hainbeste potere. En fin, kontu honekin bukatuko dugu ja. Ezin dut egin. Eske, gauza batzuk kontatzen dizkidezu ez ditu da ulertzen. Horretarako dago titulol. Bai, hori egia da. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Hola, bukatzen dugu orduan sarean zehar 315 izan den hau, uste dut baietz, bai? Bai, 315. Bueno, badakizu ni zifrekin ez naizela moldatzen. Telebistako programa hori bezala. Zifrak eta letrak. Zifrak bueno, letrak be. Ba, zifra bat gehiago emango dizut, 5 programa geratzen dira denboraldi hau bukatzeko. Bakarrik. Bas. Bueno, Borja, 5 programa geratzen direnean, denboraldi guztien galdera egingo dizut. Denboraldi berria izango dugu. Bueno, itxoin, 5 programa geratzen dira. Ja, azkenengo programan ja galdera egin eta... 2 hilabete eta erdi baino gehiago dauzkagula aurrean, orduan... Disfrutatu eta gero ja galderak egin. Egia esan da, denboraldi hau nahiko disfrutatzen nahi dut. Azkenean, martxa hau hartu dugunean 2 astetan behin egiten eta bar... Oso eroso sentitzen naiz sarean. Ez doa gaizki. Ez doa gaizki. Hori, berri on bat da. Ba, bueno, Borja, eskerrik asko gurekin egoteagatik, 2 aste barru, informazio eta berri gehiago zure eskuz. Eskerrik asko Inigo eta baita ere entzule guztioi urrengo saior arte. Eskerrik asko baita ere, irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldei, Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan dagoela, Inigo Fernandez gure teknika laboreetan, lanetan, eta gure entzule guztiei ere, por cierto, bukatu baino lehen, gogoratu behar dugu. Borja, hau importantea ez duzula esan. Gu gaudela hor sartuta Euskadi Digitaleko Patreon sisteman, orduan, sarean zehar inor baino lehenago entzuna baduzu eta baita ere eduki esklusiboa, hor gaudela patreon.com/euskadigital, bakarrik 2 euroren truke, eduki esklusiboa zuen eskura izateko. Eta guztia esan da, eskerrik asko saio entzuteagatik, eta 2 aste barru, gehiago, agur!